Kaixo, bueno, igoko dut ja gaiaren azkenengo bideoa, bai? Izango da, 8. gaiaren azkenengo bideoa, 7 eta 8 puntuak landuko ditugu orain, bale? 7, uraren kudeaketa, edo gestión del agua, bai? Ura ezinbestekoa da izaki bizidunak eta giza jarduera garatzeko, bai? Baliabide mugatua da, ojo, gizakiek ezin baitu erabili ur guztiaren parte txiki bat baino, bale? Orduan, uraren erabilera, ba, esan zuk zeintzuk izango dira, a ber, venga. Ba, adibidez, kontsumo erabilerak, bale? Kontsumo erabilerak ur gastua ekarriko dute, bale? Adibidez, hiri edo etxetako erabilerak, etxe barruko beharrizainak betetzeko, janaria prestatzeko, nekazaritza eta abeltzantzan erabiliko da, ureztatzeko, abereen zaintzarako, bai, industrietako erabilerak, bai, eta makinak garbitzeko, adibidez. Argi? Bueno, ba, kontsumotik kanpoko erabilerak bebai egongo dira, bale? Adibidez, hemen ez da egongo ur gasturik. Orduan, aurrekoan urgastu egongo da, eta hemen urgasturik ez da egongo, hori da desberdintasuna, bale? Orduan, zergatik ez da urerik gastatuko edo urgasturik egongo? Ba, ur hori, orain, erabilera honetan, hauetan, erabilitako ur hori berrerabili daitekelako, bai? Eta orduan, ba, adibidez esaterako, ba, energia hidroelektrikoa sortzeko erabilera, navigaziorako, garraiorako, jolaserako, bai? Eta aisialdierako, adibidez, igeriketa edo beste kirol batzuetarako, bale? Ba, hor daukazu euraren erabilera, bai? Orduan, ura baliabide mugatua da banago, 163. orrialdean. Eta, etengabe berriztatzen da ziklo hidrologikoari esker, bai? Baina, baliabide mugatua da, ze gizakiak ezin dugu erabili urgazia, ez da, bakarrik urgeza erabili behar izan, erabili aldugu. Orduan, mugatua da horregatik, ez da un poco limitado, bai? Orduan, gainera, urkantitate erabilgarria beste aldagaiek mugatzen dute. Adibidez, planetan duen banaketa irregularra, bai, bai, espazioan eta denboran, baldintza klimatikoen araberakoa, desertuan ez da egongo urarik, eta adibidez, poloetan, ba, bai. Gauza horiek ere kontuan hartu behar ditugu, bale? Adibidez, Afrikako erdialdean ura oso urria da, bale? Eta Europako hegoaldean bebai. Kontsumoa gero eta handiagoa da, eta orduan ura atera erabilita kutsatzeko prozesua azkarregi gertatzen ari da. Eta orduan, natura berak ez du astirik hori dena kudeatzeko, gestionatzeko, bai? Eta hori arazteko, filtratzeko, garbitzeko eta birziklatzeko. Orduan, uraren kudeaketa egin beharko dugu, bale? Orduan, biztanlearen kopuruak gora egin duenez, urezkaria, demanda de agua gero eta handiagoa izango da. Eta orduan, dauden ure reservakin, ba, eskari hori asetzea edo kudeatzea ez da nahikoa izango, bale? Orduan, horretarako planifikatu egin beharko dugu. Adibidez, ba, ura aurrezteko neurriak, hori badakizkigu, ez da, ba, azkenen finean, ur kontsumoa murrizketeko, ba, adibidez, nekazaritzan, tandakatko ureztapena, edo ur araziak erabiliz, hau da, aurretik erabiliak izan direnak, eta filtratuta, garbituta berriz erabili dira, bale? Industrian, kontsumo txikiko teknologiak erabili, ura arazteko garbitzeko naiz berrerabiltzeko sistemak, etxeetan, sentsibilizazio kanpainak, hortzak garbitzen, orduan zorrotak, dutxan, zaboia jarri eta gero, bai, gauza hauek, detaile hauek, ba, beti aurrezteko eta kontsumo txikiko etxetreztak erabiltzea, bai, ura aurreztea da gure helburua, bai, hori buruan sartu, bai. Eta orduan, neurri teknikoak azkenean da ur hornidura bermatzeko, hau da, etxe guztietara heldu behar da ura, bai, adibidez, urtegiak egitea, presak egitea, lehortetarako ura bildu, bale, gero lehorte garaietan, ba, hori erabiltzeko, eta ur askoko lekuetatik ur gutxi dago lekuetara eramatea, edo adibidez, itsasoko ura kesatzea egiten ari da leku askotan, bale? Orduan, hor daukazu, etxean ura aurrezteko neurriak, ba, beti dutxa bainua ordez, ez erabiliko kopuna paperontzitzat, saiatu txorrotaz irekitzen, erabili ondoren itxi ongi-ongi, garbigailua erabili bakarrik beteta-beteta dagoenean, garbitu frutak, kaiku batean hor, plater batean, eta hor ez txorrotean hor litroak eta litroak galtzen, eta ureztatu landareak gauez, hori oso metodo egokia da, zergatik segunez lurruntzea handiagoa da, orduan aprobetsatzen da gehiago ura, bai? Eta garbitu platerak harria, edo urez bete, eta gero garbitu platerak, bai? Ez utzi hor txorrota, bai, ireki gabe, bai? Eta gero daukagu
atalik niretzat tristena, bai? Uraren kutsadura. Zer da uraren kutsadura? Ba, ura kutsatzaile izeneko sustantziak izurtzen dizkiogunean, bai, kutsatzen da. Orduan, ura horrek aldatu egingo ditu ekosistemak eta gaizotasunak sortuko ditu, bale? Jatorria zeintzuk dira, honi buruz hitz egin dugu askotan klasean, ba, kontrolik gabeko izurpenak, adibidez, industriak edo herri edo hiriak edo guk itsasora edo ibaietara egiten ditugunak, hauek gaizotasunak sortu eta gainera eragina daukate, ba, itsasoan bizi diren organismo askotan, adibidez, bai? Gero itsasontzi istripuetan eta haientanga garbitzan itsasore isurtzen diren erregaia, gogoratu prestitza honi buruz hitz egin genuen Galizian gertatu zena, bale? Itsasontzi bat apurtu zen eta gero fuel guztia itsasora heldu zen, bale? Izan zen izugarrizko desastre ekologikoa, bai? Bueno, ba, ura azkenean kutsatuta geratuko dira, bale? Ur beroko isurpenak, zentral termikoak eta nuklearrak ur beroak askatzen dituzte uretara. Honi buruz hitz egin dugu. Orduan, ura dagoan oksigeno kantitatea murriztu egiten da eta animali asko hil egiten dira, bale? Eta klar, uretako organismoek ziklo biologikoak ezin dituzte aurrera eraman, bale? Eta pestizida, ongarri eta beren txisa naiz gorotz gehiegi egotean, ba, euriak errestan eramaten da eta akuiferotara etzen da eta orduan kalteak sortzen dituzte. Gogoratzen duzuen mar menorren, bai, Hormurtzean gertatutakoa itsasoan ikusi genituela milaka eta milaka arrain hilda, ba hori gertatu zen, ba, lantegi batzuk ongarriak bota zituztelako uretara. Eta orduan animaliak hil ziren, bale? Ba, oksigeno gabe geratu zirelako, bai? Orduan, azkenean uraren oinarrizko zikloa izango da prozesu bat eta aukera ematen du ingurumenari kalterik egin gabe berriro ere erabiltzea ura, bai? Orduan, zikloak etapa batzuk dira. Batzuk ditu, barkatu. Ura biltzea, bale, inguru naturaletik biltzen da, adibidez, lurpetik, ibaietetik, entziretatik, zingira edo gezatzeko instalazioetik, bale? Gero, edateko ur bihurtzea, nola bihurtuko dugu ur hori edateko ur? Ba, instalazio batzuetara eraman behar ditugu, bale? Edateko uren araztegietara, bale? Araztegia, depuradoretara, bai? Eua, bueno. Orduan, moment, ura arazi edo garbitu ondoren, edateko modukoa izango da, bale? Giza kontsumorako. Ama? Bale, itxu pizka bat, minutu bat. Ala, eskerrik asko. Eskita! Bale, orain joango naiz. Bueno, eta azkenean uraren araztea, bale? Hainbat gauzatarako erabilin ondoren, urak kontsatu egiten dira, orduan, hondakin ur bihurtzen dira, bale? Hori eza, hondakin ur urak ezin dira kontsumitu, bale? Orduan, kutsaturiko ur horiek ezin dira inguru naturalera isuri, berriro, ze ekosistemetan eragin negatiboak izango zuen, orduan, lehenengo arazi edo garbitu behar dira, eta gero ja, kutsatzaileak zabatu ondoren, ja, ba, guk edan dezakegu, edo, bueno, ja ez ditu kalterik sortuko, bale? Orduan, hondakin uren araztegia, HUA da, atxe hondakin uren araztegia, bai? Depuradora de aguas residuales, bai? Ba, arazten da ura, eta araztegi horietan ezabatu egiten dira partikulak, materia organikoa, mikroorganismo, eta gatz batzuk, eta beste zemai sustantzia ondua. Orduan, ikusten duzuen moduan, fase batzuk ditu. Urzikina sartzen da, bale, lehenengoa, ba, solidoa handiena, karea, koipeak eta ezabatzen dira, gero ja, tanga edo ondo biltegi bat berezi batzuetan mikroorganismoak eta materia organikoa ezabatzen dute, eta hirugarren pausu batean materia organikoa ezabatzen da, eta oraindik partikulak geratzen badira, kimiko batzuekin, ba, kentzen dira, bale? Eta orduan, ja, prozesu horretan, ba, lokatzak eta loiak, bale, barroz horiek biltzen dira, tratatu eta biogaza edo ongarriak sortzen dira, bale? Eta gero ja, urarazia edo urgarbia, baia, irteten da. Bai, ulertu duzue, beraz, eskatzen dudana, beti eskatzen dudana, da, eskematikoak egitea, dudarik badaukazue galdetu, bale? Ez guztiak batera, gogoratu zuen ordutegia, zuen ordutegiko orduetan galdetzea, eta gutxi gehiago, honekin gaia amaituko dugu. Gaia amaitu dugu, bale? Agur!